Gernikarteko erakusketa ikusi alda jadan Gernikalumoko kulturretxean. Bertan egonda Kristina Arana, kulturretxeko zuzendarian, eta hitz hauek aipatu ditu. Gara maiatzea kaina zehar egon garela bilera batzuk egin dugu zela, gure artien, atrak eta bilera batzuk zela, zue batzuek egon zain eta partea dozue bilera horretan, oso interesgarriak izan diren, nahi izan duguna da jakin zuek zehazmo deko zuen, ze interes deko zuen, zelan ikusten dozue egiten duguna. Beraz, bueno, ba, ikusi dugu, hau momentu ona zala, ez, zuek, 27 artistak, hartzen duzue parte erakusketa honetan, egongo da zabalik gero guztaiaren amagoztetik irailaren amagoztera. Eta hau, txartu espatugu segin kalkulak 40. Edizioa da. Beraz, Gernikarte beda, bada, tradizioa daukan, ez, erakusketa bat, eta espero dugu holan jarraitzea urte askotan. Zalan agertu diren erakusketak, arteko kuadroak eta bestelako arte ikuskizunen egile batzuk ere bertara hurbildu dira, eta beraien kuadroak ikusi dituzte. Hain zuzen ere, honako kuadro eta artelanak bereizi daiteke bertara hurbildu ez gero. El 7 de agosto vamos a hacer concurso de pintura al aire libre. El primer concurso de pintura al aire libre. Antes ya sé que se hacía, pero bueno, vamos a empezar ya todos los años. Se llama además Luis Siriondo todos los años. El 7 de agosto, digo por si queréis alguno participar. No, Luis. Luis no se